sozial eta solidarioaz, ekonomia sozial eraldatzailea, osatu egineat. Esaten ari gara, beste ekonomia eredu bat sortu nahi duten proiektu ekonomiko ezaria. Beste balio batzuk oinarritzat dituzten proiektu ekonomiko ez, etekin ekonomikoren aurretik, lana, ingurunearekiko errespetua, zaintza, elkartasuna, demokrazia, horrelako balioak balioesten da lehenesten dituzten proiektu ekonomiko ezari. Nik gehituko nioke gehiago itzen behar dugula gero eta gehiago ekonomiaz, abizenik gabe. Eta ekonomia hori zertarako galderari erantzun behar dugula, eta zertarako hori da bai lurraldek eta bai herritarrei dauzkagun beharrei erantzuteko tresna multzoa, ez? Da ekonomia sinpleki izan. Bueno, ondo esan dezun bezala askotarikoa da, eta printzipioetan baude oinarrizko printzipio batzuk bat egiten dutenak, baina bueno, badaude ñabardurak, badago ekonomia sozial klasikoago bat, badago orain kooperatismo olatu berria peinatik oso ongi izaguarretu bezala deitzen den ekonomia sozial eraldatzailearen baitan, badago Hego Amerikatik datorren ikuspegiak, bueno, anitzak dira eta baino egia da, badaudela balio batzuetan, printzipio batzuetan puntu komunak eta horretan bai egiten dutela, bai bat egiten dutenak, ez baina bueno, nik izango nuke hori askotarikoa dela. Eta bueno, hori anistasun horretan dagoela aberastasuna, zein handi batean. Anistasunean eta balioak berak jartzean ere jardueraren erdigunean. Hau da, ez da lehenengo jarduera eta gero balioak, ez? Zerbait kosmetiko bezala, baizik eta balioak daude jarduera, bai kanpora begira egiten dien lan, zerbitzu gauzetan, baina baita ere antolatzerako orduan, ez? Eta nik esan nuke beste arlo askotan gailentzen ari den behar demokratiko bat ere, ekonomiara eta lanera ere etortzen ari dela forma ezberdinetan, eta forma ezberdin horiek eta hitz horiek, ekonomia eraldatzaile solidarioen multzo horretan kabitzen dira. Hori da erronka handienetako, handien ez dakit esan nuke, baina handi bat bai. Kontua da gero egunerokoan kudatu egin behar dela erakundea, batzarrak antolatu behar dira, informazio eman behar da, parte hartze sistemak eratu behar dira, sistema retributibo bat eratu behar da, hornitzaiekiko harremanak kudatu behar dira hori, segun nola egiten den, reproduzitzen naizea eredu kapitalista edo bestelako eredu bat sortzen ari zer. Horregatik dator gure kezka erramintak eta praktikak balioestean eta elkartrukean jartzearen ideia. Eta erronka horietan nik uste atera den puntuetakoak gaur, baina behin baino horietan atera da, izan da, kontu zibiloarra ere ekonomia kapitalistarekin edo ez, beste guk konpartitzen ez dituen baloreak sustatzen dituzten eredu ekonomikoekin homologatu behar hori. Oso naturala dena, esan eta askotan proiektu berri bat egiten naizenean serio hartu zaitzaten, homologatu behar duzu. Eta homologazio horrek eramaten zaitu egitera azkenean praktikak bestek egiten dituztenak eta pixkat tentsio hori mantentzea eta hor arazoa zein da, praktika horietan bakoitzak bere soluzio propioak asmatu behar izaten ditut. Askotan falta da bateratze bat edo tresna soluzio horietan. Eta nik uste oso zero fasean gaude, gaur ikusi ere anistasun horretan, egia da lortu dugu kurtsuan gauden jendearen artean, anistasun hori ere neko reflexa egotea kurtsuan. Eta ikusten da, bakoitza ditu bere praktikak, eta normalean besteak ez ditu ezagutzen bestearen praktikak, eta zero fasea da, mintzat elkar ezagutu, praktika horiek mintzat sozializatu eta etorkizunean bateratze puntuak aurkitzen baditugu, horiei eustea. Gaur adibidez, Arreaseko jendea egon da, Olatuko peko kide asko, Fagor Arrasateko lehendakaria izan dako eta berrikuntza sozialeko arduruna, pixu handiko pertsona momentu honetan. Euskalgintzako erakundak ere bai. Olako foroak gutxi izan dira nik uste orain arte, eta eta unibertsitatekoak ere bai, gezkikoak eta lankikoak. Eta oso interesgarra izan da horretatik, nik uste okiko dula segida jarretu.
beste erronketako bat, ez, ea gurekin batera egin dezakegun hildo honen jarraipena etorkizunean, ez? Hori ere itzen dugu, eta... Bai, gure ideia hori litzateke ekonomia saiari beste izen bat igual jarri behar zaio, baina beste martxa bat ematea eta hau igual izan daiteke foro egokia olako gaiak lantzeko. Nik uste, homologazioaren hori, ez? Esanet, beti behar da egiten dezuna nolabait neurtu, sistematizatu, baina hori tresna propioekin posible da, edo besteen tresnetara jo behar dugu. Balore sistema berak, nola gauzatu gaur egun askotan gertatzen da, balore sistema jartzen batzu, baina gero hori denbora mantentzea alde batetik, edo erakunde batean dauden langile guztiek asumitzea balore sistema hori kostatzen da. Eta denbora pasatzen enean gehiago, edo lurraldearekin dagoen konpromesua, hori ere desente agertu da gaur. Normalean, merkatu logiketan sartzen bazea lurraldetik aldentzen joaten zehaz eta nola bueltatu lurralde konpromisora. Bai, atera da gai interesgarri bat ere bai etorkizunen lantzekoa. Olako proiektuek ez ote daukaten arriskua pertsona eta sektore jakin baten mugatzeko, hau da. Prekarizatuta eta egoera latzenean dauden pertsonengana nola iritsi, ez? Arriskoa dago, semieliteko edo klase ertaineko proiektuak izatea eta nola zabaltzea hori ere atera eta nik uste badala landu behar. Nola egin tresnak ez da go iristea ez dakit nora, da tresna beraiek bihurtzea, edonorentzat emantzipaziorako tresna ere, zen horrela ulertzen dugu ere, lana emantzipaziorako tresna bezala erabili izatea, baina hori edozeinentzat irisgarri izatea. Ba, eta gero baude aspektu batzuk asko errepikatzen diren, parte hartzea eta gobernantza eredu hori asko atatzen da, egin dugu ariketa bat. Ze kezka gauden erakundetan, hola azkarri behar izan dugu, eta gobernantza eta parte hartzen atera da pertsonen kudeaketaren kontua, ingurunearekiko eta krisi ekologikoarekiko auzia, zaintza berdintasuna, konziliazioa, errez izaten da zaintza erdian jartzea, baina gero oso urrutia gaude, bai, alderdi asko, baina, etengabe esan errepikatzen. Eta neko ikuspuntu, puntu berdinetara neko errez iristen gadez gero, eta erronka hori da, nola bateratu zailtasun horiek eta nik aipatu edukaeran, ze denbora gutxi daukagun benetan erronka horiei eusteko. Argi dauzkagu edo identifikatuta dauzkagu ez dela gutxi, baina nondik ateratzen dugu denbora eta gaitasuna erronka horiei eusteko eta erronka horiei eusteko askotan tresna propioak sortu beharra dago, hasiera-hasieran esan detena. Beste tresnekin askotan soluzio ertaina, erdibideko soluzio jarriko ditu edo beste bidetara garamatzetenak, orduan tresna propio horiek sortzea badaukagu zer egin. Nik urtero ematen ditzena guko zedatan eta horretarako probesten dut, esanet, interesatzen zaizkiten gai horiek, bai pertsonalki interesatzen zaizkidanak edo kasunetan lanagatik beragatik ere interesgarri zaizkidanak, hartu bi egun, ezberdinekin hitz egin, bazkaldu, kafe hartu, berriro hitz egin, horretarako. Baina guk aukera hori ematen du, udako ikastaro ohikoetatik aparte ez, baina desberdina da. Kafe hartzea zoaz, kateak harrakea, bazkaltzea elkarrekin, bestelako dinamika batzu martxan jarri ditzakezun, uste jendeak eskertzen dula eta gaina Iruña. Bai, justo Iruña izan zenean kurtso honentzako zera, guk adiez gure agendan Iruña herria bera daukau kokatua, helburu garrantzitsua edo estrategiko bezala zen. Iruñan gertatzen dago ekonomia sozial eta solidario eraldatzaile asko, baina dago oso fragmentatua edo ez dago oso sistematizatua edo, eta
baina hala ere lortu dute geltoki bezalako proiektua martxan jartzea udalarekin batera, ez? Eta ez badago ere sistema hori, nik uste geltoki proiektuak eman dezake toki bat guzti hau, eta dauzkagun erronka horiek ere territorioan bertan lantzeko, eta netzat oso interesgarria, oraindik martxan jarri berria dago eta ezagutzen detelako, oraindik berde aurkituko dugu, baina interesgarria. Bai, denok geltoki ikusi eta Nikolako bat nire herrian nahi pentsatzen dugu. Gero errealitatean, badakigu olako proiektuak praktikan jartzea ze kostosoa den, eta baina ikusten da indarra.